Mintzola ahozko lantegiarentzat pozgarria da Kilometroak kultura elkartearekin batera, Kilometroak ikerketa bekaren bigarren deialdi hau aurkeztea. Iaz, Amasabilagonako Zubimusu ikastolarekin eta Zizurkil Gobernandorena kultura elkartearekin batera Pedro Mario Otaño ikerketa beka aurkeztu genuen. Eta bekaren helburua zen, Aitzondo Bailarako ahozkotasunaren eta ahozko kultur sorkuntzaren jakintzaren gaineko ikerketa sustatzea. Eta iazkoa hain ederra izanik, aurten ere oso pozik gaude, bigarren beka deialdi hau aurkezten dugulako, Kilometroak kultura elkartearekin batera, Goierriko Andramendi jakintza eta San Benito ikastolak eta Gerriko kultura elkartea batu dira proiektura. Eta aurtengoaren helburua izango da Goierriko ahozko kultur sorkuntzaren bilketa, ikerketa eta divulgazioa sustatzea. Eskerrak emaneko genizkioke Mintzola ahozko lantegitik, bai Kilometroak kultura elkarteari, bai Goierriko Andramendi jakintza eta San Benito ikastolei, eta baita Gerriko kultura elkarteari ere, ikerketan sinisteagatik eta bide ederra elkarrekin urratzeagatik. Kilometroak kultura elkartearen izenean eskerrak eman nahi dizkiegu lehenik eta behin proiektu honetan parte hartzeko erakutsi duten prestutasunarengatik, Goierriko 3 ikastolei, Gerriko kultura elkarteari eta iaztik bide lagun dugun Mintzolari. Kilometroak bere hastapenetatik euskara eta euskal kulturaren bozgorailu izan da, herri ekimenaren parte, auzolanaren eredu, eta orain berritze edo eraldatze fasean gauden honetan, ezaugarri horiek plazaratzeko espazio berriak arakatzen eta sortzen ari gara. Euskara, euskal kultura eta kasu honetan bertsoa edo bertsolaritza erdigunean jarri eta garai berrietara egokitzeko bultzadatxo bat eman nahi diogu ekimen honekin. Ikerketa eta analisiaren bitartez, gure kultura ondarea jaso eta generazio berriei eskaintzeko asmoz. Eta plaza horietara iristeko edo plaza edo espazio berrietu horietara iristeko bidea lagunduta egin nahi dugu. Badakigulako xamurragoa eta aberatsagoa izango dela. Horregatik sortu dugu lankidetza eremu hau, nun ikastolen komunitatea eta herri eragile edo kultura eragileak elkarlanean arituko diran. Eta gure aldetik esan, datozen urtetan ere ahalegin berezia egingo dugula elkarlan hau eta ikerketa beka honek jarraipena izan dezan. Goierriko 3 ikastolak, San Benito, Andramendi eta jakintzak erabaki zuten aurrera egitea eta konfinamenduan ez sartzea gure jaia handi hau, ezta? Azken finean, Kilometroak Gipuzkoako ikastolen jaia handi bada eta orain ere, egoera honen aurren ere, jartzen duen bezala batera bagara eta bat gara. Helburuak asko baldin baditu ere beti kilometro jaie batek, aurten 2 oso garrantzitsua dira, bada herriari bueltatzea, berak ematen dula, ikastolak herritik sortutakoak dira, herriak emandakoak eta guk bueltatu egin behar diogu, ezta? Eta beste alde batetik baita ere egoera honek plazak murriztu dizkio kulturari, abeslariei, dantzariei, antzerkigileei, denei, orduan guk plaza bat eskaini nahi diegu, ze azken finean gure helburuare hoxe da, euskal kultura zabaltzea eta euskeraz bizi ahal izatea. Orduan, bat dator azken helburu hau, hemen eskaintzen den beka honekin, eta, Goierritik natorrenez, esango dut, Onbiel Barandiaranek esaten zuten bezala, herritik etorri dana, herriari itzuliko diogu. Gerriko kultura elkartea, Lazkaon kokatuta dagoen kultura elkartea da, Goierriri begira lan egiten duena, batez ere Lazkaon baina, eta euskara eta euskal kultura indartzea ditugu helburu. Horiek helburu izan da, elkarlana da gure bidea, eta ikastolak badakigu zertan ari diren,
kilometroak badakigu zer den, eta proposamena egin zitzaigunean, berehalaxe erabaki genuen, elkarlanerako prest geundela, laguntzeko, algendun mailan laguntzeko prest geundela. Eta bekako ekintza horretan kokatu gintuzten, eta ondo ikusi genuen gure burua, ahozkotasuna eta Goierri langai hartuta, proiektuak jasotzeko leku bezala ideia ona iruditu zitzaigun. Orduan, esan duguna, ezta, ahozko ondarea eta Goierri ditugu gai. Gerriko kulturelkarteak pozik heldu dio proiektu honi, lan honi, eta aldegun mailan laguntzeko prest gaude. Goierriko herri bateko ahozko kultur sorkuntzaren ikerketa eta divulgazioaren inguruko lan bat izango da sarituko duguna, 3.000 euroko laguntza bat esleituko diogu, eta proiektuak aurkezteko epea ekainaren 30ean bukatuko da. Denak aurkeztu ondoren, uztailaren 15ean jakinaraziko dugu proiektu irabazlea zein den, eta behin jakinarazpen hori eginda urtebeteko epea izango du irabazleak edo irabazleek proiektu hori gauzatu ahal izateko. Hortik aurrerako informazioak mintzola.eus eta kilometroak.eus atarietan izango dituzue eskuragarri. Abaniku oso zabala dago, ahozko ondare hortan, eta gai askotarako bidea ematen du. Bai Goierri mailan, bai Goierriko herri mailan egin liteken ikerketa da. Orduan, proiektu horiek gustora hartuko ditugu, gustora aztertuko ditugu. Ahozko kultur sorkuntzan interesa daukazuenak, bertso eskoletan zabiltzatenak, hitzarekiko gustua daukazuenak, animatu, aurkeztu proiektuak eta aprobetxatu aukera hau.